bando, alkatek esando, aitzeko ondo, ez tola behiza esango. Hemen diela jentile, tente jarrita hile. Bando, alkatek esando, menditio hetxi dira jentilek. Onak, makalak, danetik, arrok eta humilek. Onak dira honez, eta gaiztok txarrez. Estuk buruz, eta zabalak bizkarrez. Zer esango izut ba, urte horra eukideu. Antzarra karrankasi die eta urtre gosedare. Bai, hemen behiran, Baso erde, etxeatarian efetxeta zeure. Ez tekeu esagolo izango. Gainea, usteiak, erie goti egiteko daula. Zapo bihurtuko baite bagate jaune, zapo! Ondo zeo etxeko. Ea, Natarik. Salud. Zemuzate goia alduka, ondo? Behitzen jaluzera, behitzen. Gero txo, hetxi dira jentile, makalak eta abile, arrok eta humile. Onak dira honez, baino gaiztok txarrez.
lasai dike hor, Orain lasai hor izarki guztien, Zientxe, Doktrina txapelaki. Eume, ondo behintzen, kaskagorra zateo ratio. Baina ni bakit zuetako inor ez tala, ez tentela eta ez tuntune. Eta jainko nizene, ikasi ondo, nik egutsitako. Ea ba, azkeneko aldizako izue. Gutzu santuaren ondo ikeko, 3 gutzu behar dituzue. Zenbat, batxi? 3, Don Ramon. Sondo. Eskubiko eskukin, batxi? Bai. Ea ba, 3 gutze. Goitio behera, eta... 3 gutze, goitio behera, eta... Patxi, Felipe, Mikela, baina aztu atzazue daudeko. Goitio bera eta ezkerreti eskubia, Don Ramon. Oso ondo, Mikela, oso ondo. Zerun erdi agungo zehazu, goixe baietz. 3 gutze, goitio behera eta ezkerreti eskubia. Lehen da biziko gutzea, kopetan. Zertako, Felipe? Ez dakit, azkarra goiteko. Lehen da biziko gutzea kopetan, pentsamentu txarrik ez izateko. Aituek, eaitzak. Lehen da biziko gutzea kopetan,
Pentsamentu txarrak ez izateko. Kopetan. Ea egingo. Ondo behintzen. Atzani bastarrare, ekago zintu bezuek. Bigarren dugutzea, hauan, zertako bere? Ez daukut, arrastuko. Iba ki, Don Ramon. Esaiozu, Mikela, esaiozu, ardigaldo honi. Bigarren gutzea, hauan gainean eibar da, itxerrik ez esateko. Oso ondo, Mikela, zu bai benetako aingerue. Haike ondo, bigarren hauan, Espainien gainen, iztxarrik ez esateko. Hirugarren gutzea bularran gainen, sentimentu gaiztoik ez izateko. Etxuzue? Ea, egin gutzu sendoren. Eta guain, balde, egin bendio, eta datorren astea, gotu ikastea.